Asier Gogortza, beratarra, argazkilaria. Noiz eta nola hasi zinen argazkilaritza munduan? Izan dire 21 urte hasi nintzela. Ikastaro txiki batzuk eginez, eta nire airera olako proiektu txiki batzuk eginez. Eta, gaur egun ere igual segitzen dut pixka bat, autodidakta moduan. Eta ze artistaren eraginaz marratuko zenuka zure estiloan? Ez zai gustatzen nola artista bat edo batzuk aipatzea, gainera izenekin adiz txarra naiz eta ahazten ditut. Argazkietaz eta irudietaz oroitzen naiz, baina izenetaz ezin dizu bakarrik ere erran. Eta zure argazkigintzak ze eboluzio eraman du urte hauetan? Ze evoluzio? Pentsatzen du pixko bat denek bezala, argazkilari guztiek bezala, lehenbizian argazkia unitz bota behar da, ni hasi nintzen analogikoakin, eta hor ditut etxeak kajak eta kaja ditut etxean diapositibekin eta paperezko argazkiekin, eta hala hasi nintzen, urtea uniztan argazkiak egin, probak egin, experimentatzen joan, eta azkenean pixko bat topatzen duzu zure bidea, edo zure estiloa erratzen alda, eta hortan nabilo haindik, hori ez da baina erakitzen. Nola defendituko zenuke zure obra? Defenditu, nik esplikatu ginen nuke, norbaitek gehiago jakin nahi badu, eta argazki ikusita jakimina sartzen bazaio, hori ja haunitz da. Eta ez dakit obrak defenditu behar duen, edo argazkiek eurek defenditzen duten euren burua, ez nago seguro. Eta zure lanatirak zeintzuk dire barrenko argazkia, kanpoko argazkia? Nik normalin paisaiakin egiten du lana, paisaia, eta paisaiaen gainean personak egiten ditugun interbentzioak, alegia arkitektura, edo bertze edozein konstrukzio, edo... Eta beti pozik gelditzen atzera beti egiten duzun argazkikin, edo zu pensatu zenuna haietzen zara transmititzera edo hori plasmatzera? Pentsatu nahi dut, haietzen naizenean hori transmititzera orduan da erakusketa bat egiteko momentua. Prozesua hori da, pixka bat zuk buruan duzu idea bat edo sensazio batzuk edo zerbait, eta hori pasatu nahi duzu argazkitara edo argazkin bidez hori landu, eta hori da, kasu honetan menpen, hori da 3-4 urteko lan bat, ez nekiena erakusketan bukatuko zuen edo bertzerik gabe artxibo batean, baina azkenean uste dut badela zerbait edo badela gaia lantzeko modu bat eta zerbait errateko aukera eta horregatik erakusketa. Zein da erakusketaren oinarria? Azaldu zertan datzan erakusketa? Erakusketaren gaia da muga, eta muga, baino zentzu geografikoan, eta batez ere muga marrari buruzko irudi batzuk lortu nahi nituen. Hasi nintzen bat ere mugatu gabe nire burua eta kondizio bakarra jarriz argazkiak egiteko momentuan. Kondizioa zen argazki kamarak egon martzuela muga marraren gainean aldiro. Argazki bat egin aldiro egon martzun marraren gainean. Eta horrekin lortzen dudana da argazki guztietan, nahiz eta muga ez agertu, batzutan mugarriak eta ikusten dire, baina bertzeak paisaiak dire, bino paisai horiek daude erditik zatituak, mugak zatituak. Orduan da paisaiaren eta territorioaren arteko gatazka edo tensio horren irudi bat. Zenbat dizu argazkigintzak pertsonalki? Bizia.
Bai, niri ez dakit. Bertze batzuk, igual, mendiak ematen diena, edo bertze edozein gauzak ematen dizun bizitzeko gogo hori, niri argazkik haunitze bat dira, bertze gauza batzuk ere bai, baina argazkik. Eta gaur egun bizitzen alda argazkigintzaz? Argazkigintzaz batzuk bizi dire, baina ni personalki bizi naiz argazkiengatik, ez argazkigintzaz. Niretzat ez da garrantzitsua zertaz irabazten dituzun lentejak edo arroza, baizik zek ematen dizun bizitzeko gogo hori eta nire kasuan argazkiek ematen didate. Eskerrik asko, eta espero Zuei. etortzea ikustera zure argazki esposizioa. Mila esker.
agur.